Kaixo, hemen gaude Tolosako Trial Parken eta, bueno, nik hemen entrenatzeetia egunero. Eta hain dela 9 bat urte ingenun Tolosako udaletxeai esker. Eta, bueno, hemen ibiltzen naiz ni eta Tolosako Trialeko eskola. Hasi nitzanen triala iten, hau etzeon ezer, orduan ibiltzen nitzan Tolosako bankutan edo koskatan, aurkitzen un edozein gauzetan igotzen, eta nire bronkak irabazitut baita, baina hortxe ibiltzen nitzan. Zautu genuen mutil bat baita triala itezuna, eta behakin ja eskola sortzen hasi, eta oain 30 bat ume ditut, así que ondo, bai. Hemen dite, hau trialeko bizikleta eta hau mendikoa, eta diferentziak, gehien bat ikusteana ruedak trialeko askoz txikigo diala, eta gero asientua baita, trialekoak ez daukala, ez dugu erabiltzen ezertako. Gero kanbiok honek baitula, eta trialekoak ez dauka ezer. Eta gero suspensiok doblea dala, eta trialekoak ez dauka ezer. Gero prezionaldetik, trialekoak bai diala garestik, baina azkenen mendikok gauz gehiago dituzte, orduan bai diala oso garestik baita, baina hau dago 3000 alden. Eta hau ja bastante gehiago igotzea, bai. Bero, pixuan aldetik, honek pixatzen ditu ia 7 kilo hortik ibilikoa, eta hau 8-9 kilo. Pixua importantea da, ze gero konpetiziotan 2-3 ordu zoazenen ja bizikleta gainen ja notatzea. Normalen Euskal Herrin txapelketa gutxi izateia, ze, ez geha hainbeste eta trialeko parke oso gutxi daude. Normalen izatea hau, hemen Tolosakoa, gero Aretxabaletan beste bat ite deu, Irunen baita, eta gero aldatzen jutea, bai Hernani edo Hondarribi edo. 2017 munduko txapelketan brontzezko domina lortu nun, eta bai kriston sorpresa izan zala ez. Nik uste netzat batez, baina ingurukontzat baita, eta mezu asko bializizkiaten eta baten zoriontze zian eta bukaeran jartze zian ezina ekinez egina. Eta horrekin gehatu nintzen burun eta handik urte batea tatuatzea erabaki nun eta hementxe daukat. Joseba, ni entrenatzen gehatzen naiz, así que probatu nahi zunen, bakizu nun nahon. Baina ikusi aldezu Irini nola ibiltzean, kauen la mar. Animatuko zea probatzea? Ni uste baietz. Nahi zunen, bakizu. Ibiltzea, eserik gabe badu ibiltzea normal, no? Bai. Hori ingo, hortik aurrea ikusiko dauzet pasatzea.